Ai, ama, otzaila amasei... Arrapatu nau zezenak berriz ere, ostegun gizena, eta ez dakit zerrekin mozorrotu. Agian hola xateako nahi zukaldari bezala. Errexe egia, ezta? Agian pailazoz jantzita, nahiko pailasok egititutela, baina oso mitikoa, ezta, pailazoana. Badakit zerrekin, Xerrazeri galdetu. Xerraz, gure gaurko gonbidatu da. Kaixo launak, eguerdion, eta Iñaki, ongi etorri. Abestiak esatik egin bezala, pero ¿qué coño haces tú sin disfrazar? Barkatu Joseba, baino gaur hasi iteia, baino mozorroa igande arte ez da jazten, txilabak nibiltzegea. Bai, Bai. Osea, giriak bagarri jartzen ditugan mozorrotuta. Señalatzeko arrazoiko buena. Gaur, ostegun potoloa sarituko gea, inauteri guzti eze bai, eta aldi berian untxiar bat prepatuko dugu elkarrekin. Bueno, lagunak, eta Iñaki, garatuko izun nondik noa ebilko gen errezetakin. Azteko tabein, esan deun bezala, untxi bat ingo deu gixatuta. Gixatuta, baratzuri saltzan, bale? Baratzuri aliak dana garbituko ditugu, baratzuri aliak olitxotan pixeat buelta eta buelta eman, aldi berian untxila ondo prejituko deu, bertan, eta gero sartuko deu eskaia, erromerua eta erdotxurila. Eta gixatzen utziko deu, bale? Hoizangoa gure plateran oinarria, baitare botako dugu gatza eta piperra pixkat. Gio, lagungarri bezala ingo dugu hemen azalore krema bat. Ingo dugu azaloria egozi, ingo deuna da geo krematu esnegainakin, eta bai, arbila eta patata ingo deuna da lauki txikitan egozi. Baitare ingo deuna da, hemen dakau, asa, xerretan moztu, eta baratzuriakin salteatu. Gio ingo dugu, azalore krema, botako deu, bai, patata eta arbila laukitan, eta baita botako deu, asa, baratzuriakin salteatuta, eta ingo deuna da, krema hori dana nastu. Eta hori izangoa, untxilan lagungarri bezala jartzeko. Eta baita ere ingo ditugu, zainzuri berdiak, egozi txiki bat eman, gero urdai azpikoakin bildu, prejitu, eta lagungarri jarri ere bai onduan. Ongi, jaten zemuz moldatzea aiz? Ezin jobe, kosinean... Txukun, ez da? Bueno, bagizue, Iñaki, bueno, ez dakizuen, baina Iñaki tolosarra da, harakina da, eta xerra zergatik ditugu izue. Inauteri bat zitatu da, inauteritako historio bat. Bale, ez ez garategian xerra jartitukelako? Oire, baina hortikan ez da horitzen az. Bueno, ingo deuna da lanian jarriko beha azteko eta behin. Ni untxilla esan duten bezala txikitzen hasiko naiz, bihar ditut hemen baratzuriak aldeak zurituta, lagunduko jakonekin, ez da? Bai. Venga, oire kontu, eta ni untxilla txikitzen hasiko naiz. Bueno, kontatu iguk, tolosarrentzako. Euskal Herri guztien leku askotan ospatzituk inauterik, guk zautzen asteburuetan da egun baino tolosakuadek, emateu Brasilen jokute gehala, ez da? Igual Brasil darra nahiko ziren, klima aldaketa. Bai, zuneteke inauterik oso herriko festa betzela. Berez patroia San Juan da baino. Festa, inauteria dek top, ez da? Inauteria da, gainaz, ja bat bukatzeako urreko urteko pentsatzen azte. Bai, Bai. Hori, ze karroza, ze jaskera. Esan dezu, igande hartentziatela jasten. Hoi da. Baina zenbat mozorra eskazu etxia. Hoi, armario oso bat. Armario oso bat, ez da? Batzuk ganbara eta guzti, ez da? Bai, ez, etxe askotan ganbaran kajak eta kajak edoteia. Azken baten, guk asko gehiazaten dut olasarak mozorroa urte guztien eukitzen dugu, egun oitan kentzen deula. Vale. Egitazko izaera bakoitzana inauteritan ateatzen zaigula. Hori honak. Horun urte guztia mozorro tebiltze zate, eta inauteritan gora etortze zate horre. Hoi da. Ze ona. Bueno, ze mozorro askak, ze gauza askak prestatuta etxian? Ba, egia esan, tolosarran askok bezpera arte batzutan ez du jakiten, ze... Bai, bezpera arte, joi, armaio hortan joan, da, berze topatezun, ez da? Topatu, lautrapu hartu, eta, guain, kuadrilakin da zeuze prepatu nahi izan ezkio, bai hor, aurretikan saiatze geha. Igual, Gabonak aldea hor batzuk, astea, afaritxo bat iteko itzekikin. Vale, eta zuek adibes, karrozata prestatzen dezu ere bai? A ber, nik pare bat urte ditut karrozakin atean izenak, eta
desberdina da. Zeratik da? Azkenen, begira guztik zuk erakatzeitu. Zauden erdin, kale erdin, zure karrozakin, beti de zehoze prepatzezu, o parodia pixkat, o dantzan bat, o zehoze prepatzea. Da orduan horrekin ensaiok eta den eskatzu. Azkenen ez da musika jarri eta... Osa ensaiat iten dezu, eta... dantza txiki bat, o parodia txiki bat, eta... Eta gero jaskerak eman, arropa, traguak, pintxuak, dana gainena, batezu egia. Bai, azkenen da... Zenbat alde behar dituzu? Buru guztia botako zu. Nola izango den baratzuri saltzan, buru guztia berko jat, bai, dana errebatuko jau pixkat, eta baita ere untzila bertan presentuko dugu elkarrekan. Nik hemen, hola, pusketa ondixan marrakin goitut, zeatik gixaua da, eta txiki jaiten badu baina untzila, bai, lehortuitea pixkat, bai, eta guztia pusketa, hola, nahiko xamurrak eta onditxua jarri. Bueno, eta zuk, ze mozorro celebre dazkazua adibidez etxian, egon? Gotezu baten bat esatezua, bueno, hau jarri niatzek ize urtean, hortzeka gordeta, o... Batzuk esan, justu urte egiteu, ibiltzegea, zela, nahiko ximplek izatea batzuk, baina adibidez urte baten baiatea ginen tren biletez jantzita. Tren biletez jantzita, osea, ja... Hori, zera, paperezkoa zan bilete... Bai. Hoi, gau jaia jartzen zula. Gero tikatzen zizun tikete, bai. Gau jaia jarri genion. Bai. Eta, festatan gau jaia, ez ziuen utzi trena jotzen, saiatu ginen. Ez, Estazioa joan ginen, da esan, bueno, jak biletez jantzita hori, trenen argazki bat, hola jantzita. Aber, doain ibiltzen gehan, ez da? Aunque sea tolosatik beste tolosa parada joteko, baina ez ziuen utzi, baina nahiko parbota zituen estazioko gukin. Ona. Eta gero beste bat, hola nahiko esanguratxo izan zana, azafata zatea ginen, bueno, kompainia batek ez, abioi bat ingenun. Abioi eta guzti? Abioi bat ingenun, eta abioia dimentsio... Galantakin. Bai, kalean neurtzen etu ginen. Bai, Egalak eta ber zabaleran eman gote zuen. Sakiteko, bai. La leche. Eta egia esan, horrek zesan handia eman zuen. Egia esan, kuadrilla berezi bat zan, eta egia esan urte horrek, gainaz urte hortan jarri zen, ez izena urte hortan. Urte hortan jarri ziren, Kompainiotako batek. Ibiliko izan. Bai, ibili ginen, bai. Eta hegazkin hori, ze triskantza izan duan, nola intzen duten, zein izan zian materialak edo, oinarria edo, eskeletu esatean, ez dakit, andamioa jarri zen duten buelta manda, eta hor gainen... Kamioizar bat, basea. Kamioizar bat? Bai, kamioizar bat, eta harrekin, metalakin eta estrukturain, igual 10.000 rematxe. 10.000 rematxe? Bai. Aztak ere izan zen, batek ametsa zeukan. Bai. Eta oso bainozoa zana, eta esan zuen, ez. Urten baten hauin behar deu, eta urtea tokatu zen, eta... Eta aurrea. Bai. Eta nun nintezu da adibidez hori, osea, garajea handi bat, pabelloi bat bilardezu, horrek hori ezin dek eosin lekutan prestatu. Udalak, bai ditu pabelloi bat eta beste, usteitu naholako gauzak. Bai, ze, hombre, a ber, denbora behar dezu, hau ez da olako gauzatiteko... Claro, ia izan deken bezala, aurten bukatu, eta eurren urtean pentsatzen, da... Bueno, festatan pentsatzen bai. Festatan une oro. Zein, ez. Vale. Zertolatu, festan bai pentsatzen deula, zenbat egun faltaian, onoiz eroitzean ostegun gizena, da bai, hortan bai gehala oso zeak, bizkorrak, baino normalen azaro abendu arte ez zehatzen. Ez te makinatzen, historia. Vale, hor geho behotioen, artifizen bat kuadrilakua, hor beti hor buru belarri da hona, ez da? Eta gioien behar balima da gioia prepatze izuna, eta gero beste batzu daude, pintatzen, o eskulanetan habilidade gehiago duenak, eta lanak banatu ite. Eta gero beste batzu betikoak ez du deserten. Hoi da. Baina, bueno, egun bertan azaltzea bintzat, eta gero ere sartzeu eta... Eta horietakotan nun kokatzeaiz? Ni hor, eskuta... Ni denetako prest. Denetako prest. Eskua botaiak hemen da, antxa saltzen naiz. Saltzen naiz, eta buru belarri, eta gero jateko eta oire, Claro, harakina izan da, ez da? Beti horrego maiz. Zer amatek egun horietan adibidez jateko? Zer prestatzen dezue? Bosik txistorra asko jateala egun hortan, ez da? Oso horreixa, orduan. Txistorrakin, zatezu, zarte txiki batekin eta kampingaz batekin. Venga, aurrea. Hombre, beste batzuk esaten, venga, txuleta bat ingo deu, venga, zeba, patxulos nosotros. Eta, adibidez, talo gilez mozorratzen baiz, jata kaletik antana talua eskatzen jungo. Hombre, oiratea ginen. Azken ez, jendek sinistu intzun da,
Eta eskatu. Eskatuta, patzeko intentzioen. Ez zautzete kontuatzen, ze itxura haukan. Jateko da gutxinek horrekin ja konformatze ginen. Eta jendia zerren eskatzen zilean talbo. Jendia papelen zartuta, ez da? Hombre, guk geneukan txistora eta irugiarrea. Ez ginen beste munduko marabilaik. Baina, bueno, jendek, umekin atetzen da, bate maiz, ona dut ez da izan da, bosto sei maizkatzu dezen. Venga, mutilak ze. Hemen da, itxura iten, tortona moen da, inoizin gabeko baina, baina, bueno. Giroa sortzezu da, jendekin... Eta nola induan talo ginean mozorrua adibidez, nola zitxekan? Kaixeroz eta... Basarritarra jantzita. Eta draian zeze bai, jantzita. Eta antxe irina eta hartu genuen. Artirina, ura, gatza pixka bota, da antxe. Hasi ginen da, jende harrimatzen hasi. Hombre, gara jare amabitardik inguru hortan, tripak... Ja, soñatzen ez eta... Eta gaina jan inbertzea, nahi maniteza jo, egun hortan, ez da? Bai, egun guztitan. Eta zezan bernian, adibidez, aurten joera, balda, beti hote joeraen bat urtero, ez dakit, aurten ez dakit Shakira eta Piqué jantzita o Argentina irabazi dula mundiala o zerbait hortik. Gero bestelaren nik uste kuadrilen bat besteateko, jala, de guardia inglesa o da funeralar Isabel erreginan... Baita, hain funeral luze hori, ez da? Bai, eta horrek ustez bagaudela, olako batzuk. Bai. Ja, jute zatezu etxaskarria gentuten, da batzurak izuen nondik noa ebilikoa. O jendia sorpresa bezala gordetzik, bai. Saiatzen zea sorpresa bezala, baina azkenen denborakin astezean prepatzen, bada, azkenen... Jendia kontuatitea. Filtratitea. Eta gero, herriko zea batzuk izatea, herrintzeze pasatuan, adibidez, lehen gorten, autobus batekin zeo ze pasatzen, batzuk autobusak inatea zian. Autobusaz parodia egiten. Herriko parodia mini eman gabe baina. Zuena urtengoa edaldia hau esan, nola biliko esaten igandian o astelena egau esan dek? Igandea. Nondi nola biliko esate? Zeo ze pentsauta baukau. Bai. Oaindikan delto azkeneko momentu arte. Sorpresa eman arte, hortxe. Baina bat baukau zeu ze eskuta arte. Oye, arean jun, ikusi eta goxatu. Egila esan egun hori, gu benta zauztarrantzako gertu bizi gaituko erantzako, kotxi hartu arean jun, asko onena izatea trenien jutia egun hauetan, Jun area, autobusez, eta geho, goxatu bakargan leku baten esei, Esei ez. Bueno, esei, nik esei nituen zakinan, Andreakin da umiakin punituan, da bestela umiak aldu ito zaizkitek. Esei hemen, da ikusi, eta nola karruak eta bestia, eta nola pasatzean, hoi bai, gero dana pasatzean txarangan atzetik. Ojo, txarangak ez die faltatzen. Azkenen, inauterintako bihotza esan lehike txaranga diala. Makina bat ibiltzea eta kalez kale, orduan. Horrek bultzeko, bihotza. Bueno, ikusiek hemen, ikusiek, dana ez zitaiten sartzen, markatzeko, ingoetena da, lau puzketa egin, eta guantxen beste lau jarriko ditu martxan. Hola, sortzirak martxan daudenian, gero ja bai, eskaila botako jot, erromerua, eta ardua eta gixatzen utziko dugu. Baina guain bitartean jungo baituk, miketxu jatetxera, eta ikusiko zu ze gauza ederra prestatu iguen. Hemen geldituko naiz. Hauek ateako ditut, eta batzuiak ebai, bestela errengo zaizkit. Bani hua. Eguardion, Joseba eta konpainia, ni Jose Ramon Albonigaben hor naiz, gaur Bermeon gaude, Almikeko auzoan, Almiketzu erretegian. Eta orain, guretzera pasatuko gara, Joseba. Hau baserri bat izan da beti, eta bueno, orain dela ja 50 urte baino gehiago. Nire izeko eta berez gizona, txomin esaten zana, lehenguzuekin batera ireki zuten erretetzea. Bueno, zuek Almiketzu ezagutzen duzute ja, hemen izan zineten orain dela 2 urte ja, eta alde hartan segurazki egungo zinateken Jabirekin. Jabi nire lehenguzua da, eta ondela hilabete batzu, maiatzean jubilatu egin da, eta horregatik nik agertu naiz hemen, jarritzeko bizkat familiaren negozioa esateko modu batean, ez? Gure bazkariak izaten dira, txeko bazkaria bezalakoak. Arraiak ematen, arrai sopak, hemen etortzen den jendia, egon behar da, egoten da, etzan egon goritz bezala, ze. Eta orain, memoria freskatu ondoren, sukaldean joango gara, eta Guillermo, gure sukaldariak, plater zoragarri bat prestatuko dizuen.
gaur prestatuko duguna izango da buztana saltzan. Eta osagaiak hemen dakazu aurrean dira buztana, barazkiak, gero saltza prestatzeko ardoa, salda, glutengabeko ogia eta bukatzeko zagarren konpota. Hasteko lehenengo saltza prestatzen dugu, eta saltza da, kipula, piper berde, piper gorri, zanauri dana txiki-txikien, eta potxatu den behar da, denporatxuan, zu bajo-bajoan. Barazki goraberia goke solo badakau hor, aurrian, eta aldan guztia bertatik anatatzen dugu. Arrainarekin ere hemen bermion onda, bixugo kontuak eta arraineiak gehienak ere bertatik ebiletzen dugu. Eguneko gestatzen dira. Eta gero, aragia dakau etxe bat ekartzen diguna eta oso konforme gaudena, eta jendia oso guztu dau, aragi horrekin. Eta, goxotasun guztiekin atatzen dugu jatekua, eta guretzako hori da bihar dena, ezta? Eta orain botako diseuna da ardoa reduzitzen juteko. Eta botako diseuna da glutengabeko gisa. Normalian buztana zilatzeko beti erabili izan da irina. Eta jende guztiak aukera aukitzeko platerra dastatzeko, pentsatu gendun dana jan bidarzutela platerra ederrau, zeliakuek ere jan leike lasai-lasai. Hemen almiketxun egiten dugun sukaldaritza da sukaldaritza zarra, betikua tradizionala. Eta, ikusten dezuenez, denpora pila bat ere ematen dugu, baina gero ertatzen doana merezi du. Osea, jendia oso gustura galitzen da. Eta etxeko berezitasunak brazan dakau arraina erregia, bixugua, aragixea oso ona, olagarrua rebosatuta, hojaldria porruena. Gero behi buztana, gatza eta piperrautzakin botata, etxen dugu zeilatu zartainan, eta etxen dugu gero atera eta reservatu. Hori egin da gero, saltza bea txikitsu eta kolatu, eta buztana sartuko du bertan, subajuan junbier da, eta honek 5 bat ordu edo gutxi gora bera leike. Denpora pila bat eruten du, baina pazientziekin eta maitxasun pixkat batekin oso ondortatzen dugu. Bukatuta gero, aurkeztuko dugu platerian gure buztan ezagun hau. Bueno, Joseba, espero dut hemen Guillermo prestatu duen buztana saltzan zuen gustoko izan dadila, eta zerrez, laster arte hemen amiketxun egon gara zui itxaloten. Gero arte! Aupa Jose Ramon eta aupa Guillermo. Ai, ama, ze gauza ona, Gaina buztana gixauta, Giro honekin eta... Gelatinatxoakin, da saltza horrekin, da oik esan den giro honekin, Hori, inauteriko rezaka danak entzeko. O Baskaritako base pixkatina da, Hori arrazoidek. Igaina gixatu egiten salia, ez da? Bai, gustate zait, sukaldea, gustate zait. Soziaden ibiltzeko eta behar da. Bai, behar da. Eta gaina, ikiki aragila gaina hone, amangoek beti, ez da? Oie, esateate, nik ez zaite eskue da, no aragi hone ematete. Bai, no? Ondo. Ez eskatze gehienak egun hauetan, zer amaten soziedadea eta? Egun hauetan normalen aurreko lan egitea. Bixatu, karrilera diala, o iso bat, o koneju bixatu bat, o isatxa. Orduan area jun, naia behotu eta jateko. Aurretikan lanakin eta egun bertan esei eta jan. Bas pare. Bai, ez. Onda. Beti dago igual, borondatezko bat, nik prepatuko izu eta eo nahi. Que no te falte de nada, baino gukalen ibiliko gea. Hori dek. Bueno, hemen txe, indeuna da, ja, dana markatu, bertan sartu deu, esan deten bezala guain, erromerua eta eskaila botako jou, venga, horrela ze, pisa puzkauta zaporeak egin mateko, oso ondo, eta guain, ja, ardo zuila botako ziot, eta beste ura. Eta hoia, martxan zekau, zua jetxiko zio, eta gixatzen utziko jula zai. Inberdeuna da baitare, azal horiek pusketek adingo jau, zuaizkak ingo izkiu, egosten jartzeko, gehoiak krematzeko eta gainuntzeko osagaia botatzen juteko, bale? Venga, bat, bi, horrela jarriko zio, eta gehiagi ez murriztearen, nola esteten nahi goraino urez bete, ingo deuna da tapatxua jarri. Ja, hemen dagaten, hemen dagat tapatxo bat, horrela xe jarriko jau,
Eta hau horrelaxe, lasai ongoek, 40 minututan preste eukiko dugu. Vale. Bueno, jarriko dituk bai, lapiko bat bai jarriko dut urakin, egostengo azal horia, eta patata eta arbillare bai egosi behar dugu. Orduan jarriko ditut, 3 katillo. Urez beteko ditut, eta zutan jarriko ditut. Bueno, kontatu dugu pixka nola ziaken festetako dinamika. Ostegun gizena, gaur, geho, ostigal, Bueno, bai, neia. Egun bakoitzan zeton batuko jau Tolosan. Hasi, aurreko lan baten kaldererokin. Kalderorekin, ja larun baten, ja Bai. motorra berotzea. Bai, hor aurrentzako jaialdia dutare bai atxalden, Vale. aizorratz elkarte kantolatzeuna, dute Vale. asko damak izkina gainaz, eta bere lantxo egiteu. Gero, igande hortan, ja, inoteritako kontzertua edo Tolosako bandak emateu, Bai. eta gero ja ostegunen, ostegun gizenakin. Goize, bueno, ostegun gizena. Zen muz produzitzeik Tolosan jendiak lantokitan astelen, astearte eta asteazken ontan. Zen pixka? Enpresa batzuk itxiteu. Bai, papas pare, no? Ez. Hori esan Por benean, nola ja? seguridad del Igandean, personal itxiteu, Itxiteu, no? Eta beste igual jai ematen izan. Bai, no? Zu bazparez, Ik jai hartu zag, nire batik, gaina, Por el bien de la empresa, zu jai hartuta, zu... Danen Ze- hobetzeko, bai. danen hobe beharrez. Eta osteuna, bale, berez txupinazua, osteuna 12tan. Eguardin. Eguardin, Vale. udaletxe Plaza Zarren, Bai. kontua da, bezperatikan ja, gozea Bai. hundi egotea emateunez, festa Bai. gozea hundi egotea, eta ja, gaueko 12tan, Bai. osteunen sartzegeanen, txupinazo bat botatzea. Baina informala? Informala. Bai, osea, ja, Bai, bat etortzen. oengoz egitarauz kanpo dago, Vale, vale, baina vale. Tolosar guztik oso onartuta dauke. Bai, Eta txaranga eta guzti, Bai, Osea, da, aldezaren bizianak oso barnera dauta duki behar du. Bai, o bai, solo. Hoi da, bai o bai. Ze ona, eta adibidez, hor zer atatze gehiago, gazte jendia ja medikera martxa, o ezain gaztiak bai? Ja, oitxura hondiko kuadrilla batzuk bada, ja, gaztetikan pasata daudenak, bueno, gazte sentitzeianak, Vale, baino bai. Benetik pixat ateatzea. zanetik pixkat. Eta urtetik urtea jende gehiago animatzea gainaz. Vale. Eta adibidez, egun hortan, vale, osteguna iristek ere urrengo eguna, ja, txupinazo emateie, eta nola astea eguna? Zer da txupinazoan ostian? A ber, txupinazo botatzeko udal korporazio bat sortzeue, Bai. festatako justu espreski Vale. elkarte batek, kabialai elkarte kantolatzeuna. Eta, txupinazoa botatzeko, bere... Hori honen jarria, bai. Bere zea botatzeu, bere diskursoa, bai. Herriko gora berak eta aipatzeitu pixkat. Eta txupinazoa botatzea, txupinazoen batzea, txarangak, gazteia martxan. Eta giroa, tabernaz taberna, kalez kale, pentsatu, Tolosar batentzat, Madriden bizi delna egun hortako etorrite. Bai, Ze berezia dan ostegun gizena. Bai, hori izango, Euskal Jaiak zauztarrantzako bezala, edo Hori da, danborra San Ferminiak donostiarrantzako Iruñantzako. bezala. Vale, egun Bai. potentiena. Bai. Vale, hori aztek osteguna. Ostegunen. Ostegun horrek, noaino iraute izertzek, hau, zer dago arratzaldean, Atxalden, Bazkalondon, bai, baino... daukezu, xeixenak, Zezena, vale, plazan. kale gira egotea, txarangan atzetikan, jutezea, aldezarretikan, zezen plazaino, etan, xixenak, eta beti daude herrin o ingurukok, xixenetateatzeanak, eta bere... Vale. Bere horia Horea, ikusten duena. bai. Baten bat ja, markauta etxea. Bai, batzuk markauta iristeia, ja. Ja, beste kontua. Vale. Markauta iritsi eta han remata, no? Hoi da. Bai, ama. Bueno, indiak hau pusketetan bai. Bai. Ez diatozua beharko, vale? Pusketa bat Vale. hartuzak, zuri gailuan Vale. erabiliat hemen daka. Vale. Eta Ondo. ingo patata bezala, hemen jarriko jandi patata eta hori hemen jarriko jau, vale? Vale. Oso Vale, ondo. orduan, zesenak, egun potente, orduan ostegunekoa historia, zesena ituki ja, hola... Bai, txarangak dira. Txarangak, Txaranga da, importanten hor, nik uste txaranga diala, ze azkenen... Ritmoa eta girua hartuena txaranga Bai. ditu. Eta dana txaranga dantzetik, eta egun hortan iristen ditu zezen plaza. Hori da. Ostialan, nola azten dek eguna? Ostirala... Batzuk ez die bukatu osteguneko, baina Hoi bueno, da, gazteienak, nola bukatuzun arabera. Vale. Ez, ostirala nahiko lasaia izatea. Herriko eunik, eunik lasaiena izangoa. Bai, Bai, goizen, bai dago txistulari talde bat, ateatzea konpartxe txiki batekin, Bai. eta kasualidad daudela atletikekok eta realekok. Orduan jazteia, kamiseta atletikekok eta realekok, eta hor pike batean Pike goatzen zela, beharra, no? alde zarren, giroa jartzeue. Eta hoi, geho atxalden,
Bazkal ondo, neoteia xexenak, bigantxak, ja umentzako eta bai igual Vale. ponike bai, eta ja Vale. ume txikintzako gehiago. Eta iluntzen, ateatzea danborrada bat, eta gero daiotea leidorantzokin jaialdi bat, arpegi taldeak antolatzeuna, Bai. eta ez da itoita urte ozen bamakizkie, baina urte desente bamakizkie, Vale. eta ateatzeuen dirua izatea benefizentzien bestela ematu, Vale, oso ondo. Eta ostirala izatea, hombre, txarangak daude. Txarangak medio beti. Hori da, vale. eta ostiralen batzuk, behitit igual, ikasketatako kuadrillak edo igual unibertsitatea juntzeala eta aitzekia Vale. juntatzeko da esatezu donostiko bat, zarautzeko bat zuneko, eta etorri nire herria, afaritxo bat antolatuko du nun baiten, eta Ja nola hostira da beste herritan eba Bai. jendia libreago daun. Venga. Hori da. Vale. Ona, hori osteuna. Gero zetorrek larun bata. Nola ditzi zaio larun batai? zaldunita bezpera o sábado regular. Sábado regular. Horiek. Nola esan dugu euskaraz? Zaldunita bezpera. Saldunita bezpera. Ondo enin sekula entzun. Saldunita bezperan. Saldunita bezperan, zeto batuko jau Tolosan. Atzerritar duari. Atzerritan duari. Oidek, ja. Tabernak eta diru egiteko eguna, Bueno, egunero dia, Egunero da, diru egiteko Direkteko da. egunero dia, tabernak bete deote ja. Gutxigo gehiago, baina bete eta deote ja. Vale, baina atzerritarrak etortituko orduan. Bai, lamaten izatea. Eta igual- hor zuek ez zabete mozorrotuta, ez da? Ez, baina bakigu zein dan daula dute, ja, Bai, oi kapokoak, oi atzerrikoak, Bai, oi atzerrikoak. Ondo. Ze autobusak etortzea Euskal Herri guztitikan, eta azkenen jendea bado. Tolosarrak normalen ez dira ateatzen. Ez, Ez. Deskantxo txikit bat itezu. Bai, izatea Vale. beti do ardi galdun bat, Bai, bai, Ez dut bai, esaten bai, inor bai, ez denik bai. ateatzen. Hori Baina seguru. beti da ardi galdun bat beti da. Eta zegehien bat, igande goizen, 8 Diana izatea festan hasiera bezala. Bai, Eta Diana jotzea, Gorriti plazatik anateatzea, Bai. eta iteu aldezar guztiko kaleskira bat, pieza berdinakin, Tolosako banda. Eta ez da izan bat jotzen. Tolosako banda Bata bestean galdetu atzetik, bata bestean atzetik, berdina, pieza berdina. berdina. Zenbat denboa, pare bat ordu, 3 ordu nahi esan, o zenbat? Pare bat ordu igual, bai. Pare bat ordu, bai. Eta herri guztia, ia, hemen motako ez da? Bai, oidek, hor bota. Diana hori, hoi pijama Bai, egiten den. hori da, Gauzaketik gandia pijama pijama, eskantzita gotezatela, ez da? Batinak, txapinak, etxeko zapatillak, eta Vale. handikan gozaltzea. Handikan gozaltzea. Gozariar batin, Hoi da. bakeo, berrio astelenaino iristeko ondo, ez da? O aste azkenean, Eta ze topatuko dugu igande hortan, a ber, basikin pelota partidu ikusten ikuten hau, adibidez? Hori da, pelota partiduk, xixenak Zezenak oteia, bai, berrize. berrize, txarangak, eta gero karrozak, eta konpartxak, o kuadrillak, bere mozorro, eta Vale. Bueno, eta Historiakin. hori jadek, parranda, asteazkenean esaten aste arteaino, astelenean, nik beti hostelero izan da, normalen Hoi astelenetan da. dikuten dituan. astrenen bai osateala... Eta, oidek, ja kiatz fiskateotek kale giruan da, tabernak eta esaten bai. patxinola, rearra liada hemen ondana, Jo. Baina Bai, zeito ondo, sartei, zeito txukun sartei garbitzeko, Bai. Notatu ite, San Ferminitan Bai, bezala, ez bai. da berdina, aurrengo gunean gun, Ah, ez. laugarren guan. Notatu itek, notatu itek. Zerbitzari behak ebestarpegi bat egitzeko. Baitare arrazoidek. Eta, bueno, ze topatuko dugu astelen hortan, Estela? Astelenen izateia aizitaldek, Aizitaldek, vale. eukitzeitxe bere konpartxak. Ados. Eta izateia, eskolako umeek edo, normalen gazte ume aldea izatea, eta bakoitzak egitzeko tematika bat, eta 80 pertsona, 100 pertsonako konpartxak izateia, bere dantza koreografiakin, eta hori egun guzti... Eta dibes, izatea, koreografia horiek, konpartxa horiek. Kuadrilla dagoitzak bere era antolatzizkik, nola ensaiatze zuen, nola ziak Adibidez, historia? astelenetan aizitaldek bai ukitzeue Hoi profesionala dituk. profesionalak. Bai, zegogo asko jartzei, Vale, onartu vale, beharra dago. vale, Ordu vale. sartzeitu, osea, que profesionalak. Vale. Bai, igual abendu aldea edo, asteiaia Ensaioituak ensaiokin, egiten, da. eta bai. Vale. Eta, gainuntzekoak, Hoi Festa ja, giroa. segun ze gogo eta ze habilidaduken bakoitzak, hor ikustea. Ze ire perkaleko kasuan dira. esango jo, ire kasuan, nik no ebiliko itzan astelenian. Ni No astelenen, ebiliko baiz. normalen nik igande oso gogo askokin hartzet, Bai, eta eta astelenian, kebala bete. lehenengo orduk bai izateia, gehi guardialdea bai ateatzea da, bueno, pitxo bat jan, da, rekuperatzen hasi, eta,
situazion. Ez da, pixanaka, da gero giron sartzen hasi, da... Eta aurrea, Bai. eta aurrea. Hori da. Bueno, hemen, dana bideatuta zekau binak eta bilok, bilak labanak inazkarri bili gaitu beta, Oso. untxila, gixatzen, behitu, zei txura hartzen nahi dan, Gio hemen, azal horiak krematzeko, patata eta arbila, gio kremara botatzeko, eta azale bai, botako dugu, txikituta, eta refrituak ininda, gio bea barroa. Eta bitartean jungo gea, luramak. Ikusiko zue, gamiz zikan dao, eta ikusiko zue, erakutsiko izkidu, beak iteitun, historiak. Guazen bertara, ikusi ze baratza txukuna. Egunon Joseba, hemen gauz, Luramakeko ustiategi ekologikoetan eta gaur ikusiko duguna izango da arbi morea eta daikon arbia. Goazen ikustera. Bueno, hemen ikusten dozuenez, hilera oso honetan daukagu daikon arbia. Aterako dugu bat ikusteko zelako ezaugarriak dituen. Bi ale ditu. Alde batetik daukagu hostoak eta beste aldetik daikon arbia. Kuriosidade moduan, daikon hitza japoniera sustrai handia esan nahi dau. Iparraldeko herrietan oso ezaguna da, baina hemen Euskal Herrian oraindik gelditzen zaigu bidea ondo jakiteko erabiltzen. Alde batetik ditugu hostoak. Neutzako nire gonbidapena da beti sukuetan hartzea, gordina, edo baita entzaladan. Baina erabatean oso garratxa danez, bebai egosita, patata gasa, zelgantzekoa erabilei dezakegu. Eta beste aldetik ikusten dozuenez sustraia edo arbia, kolore oso polito deko, txuria, zaporea neutzako izango da errefautxoaren antzekoa. Era guztietan jan daiteke, egosita, ospinetan, lurrunetan, frigitua, plantxan, nahi duzuen bezala. Nere gomendioa izaten da normalean entzaladan. Gusto berezia badaukalako, azufre mota berezia dauka eta hori laguntzen du gere egunerokotasunean. Oso aberatsa da vitamina eta mineraletan, batez ere vitamina A eta kaltzion. Neguan garrantzi handia deuko, ze sistema inmune gogortzen dau eta gaixotasunak normalean hor etortzen dira neguan. Orduan, arbia da ezinbesteko elikagai bat neguan jateko. Luramak proiektua orain dela 2 urte jaio zan. Geure ideia beti da ekologikoan lantzea. Lutsa biologikoa egiten dugu edo borroka biologikoa. Hauxe esan nahi da, insektuak eta erabiltzen dituguela geure plagak borrokatzeko, kimikorik ez ditugula erabiltzen eta izaki guztiak ongi etorriak dira geure kultiboetan. Geure produktuak batez be salmenta zuzenean egiten ditugu eta aurkitu algaituzue Instagramen, Lurama, Gidoi Basua, bio, hortze dekozue geure perfila. Bueno, daikon arbia ezagutu dugu eta orain ezagutuko dugu arbi morea. Ikusten dozuenez kolorez berdina dauka, alde honetan more kolorea deko, horrezagaitik arbi morea deitzen diogu. 2 ale ditu, alde batetik sustraia, edo arbia, eta bestetik hostoak. Hemen bebai hostoak jangarriak dira, egositak, lurrunetan, ospinean, eta arbia bebai. Eta 180%an urez konposatzen da. Horrezagatik karbohidrato gutxi dauzka eta hortaz kalori gutxi bebai. Zuntza kantitate handia dauzka, horrietan gehien bat, baina egia da arbia bebai badeuko bere kantitate ona, eta garrantzizkoa jakitea vitamina B eta vitamina C oso aberatsa da. Baita ere oso aberatsa da mineraletan, potasio, fosforo, kalzio eta jodo onura asko ditu, hoien barne kolesterola kontrolatzen laguntzen du, metabolismoa erregulatzen oso ona da, gero diuretikoa bebai eta immunitate sistemari laguntzen dio. Bueno, Joseba, hemen daukagu daikon arbia eta arbi morea. Ea zer egin aldozun honegaz, bai? Hemetik, Luramaketik, agurtzen zaitugu. Agur, urrengora arte. Ona, Nerea, ona. Ze gauza txukuna egiteitu zuen, ze baratza eharra, eta geholako alikaraiak gudan ontzako. Ze garrantzitsua da. Beti esaten dut, baina esken naiz aspertuko. Zue gabe bestela ez dakit, nondik anekarriko ziguen jaki guztik, eta
hor jarraitu buru belarri, guk hemen jarraitzeko, ez da? Bai. Ez alda da, izuek aragite irian berdinak, ertako ezaizu, ez da? Hemen dena galdetzu eta ze muzko aragi eta nahi hona jarri, txarra gu jamerra izaten dugu. Bai, Zetenak ona eskatzen eta txarra gutago da. Txarra, hori guk jaten dugu. Baina ondo ziok, bertako ekoizliak ebai, hain ditukela gaina gauza txukuniten, eta gauza... Azkaren urtetan ontotatzea... Bai, gorakada bat, eta jendia gauza zaitzitu, eta ala bierda, gure lurra zaitzeko, eta gure ingurua zaitzeko. Bueno, hemen txe, telebista bakizuen magia iteula, eta hemen behitu nola gixatu zaigun gure untxilla, zeu zaidakan, Oa, eharra, hau utziko duen hemen zubasuan ja, prest, hemen inbiar deuna da, behitu, ingo izutena da, iragatzi, azaloria, bakarrik horrela ingo izu, pixkatura kendu, soberan dakana, Iepa, hoi dantzan jundek, torrea ionea, ja, vale, eta hoi ingozuna da, aldeken ura aiadanak kendu zio, baina pixka geratu zaio, kendu, eta sartu ontzilan, ez dakit honekin moldatuko zio, moldatuko ez, vale. Eta gero ingozuna da, ez negaina gota, hasieran erdila botako jo. Geho ikusiko jo pixka gehiago berbai, oso potolo balin bazio, pixka gehiago botako zio, vale? Jarriko izute bai, olio berdina, tanto botako jo zula, piperra utza, tagatza, vale? Alinatzeko. Hemen dazkazu irurak. Hau, zure kontu. Eta nik ingo jaten adek, asa, zatitu, eta salteatu. Eta bi haueke bai, hemen da gau, arbi egozila, eta patata egozila. Ingoitut iragatzi, gero kremara sartzeko, bale? Venga. Bueno, Iñaki, eta zuek tolosarrak izan da, olako inauterik eukita etxian, sekula jun altzeate egoaldea, Sevillaldea, o Brasilea, eta esan, hauek etxekatik ideika, no? Ez da dara gezu parekoiko. Nien izatea. Ez izatea. Baina atea dana, bueltatu itea, osea, que... Bai, Nik horrek hori esatea, bai, zuk izautuzu da bazparen mengatzezea, osea, que... Aladek. Zeozatik izangoa. Ona. Orduan jendia atea dek, tolosarrak, baina geho, tolazuak beste xarma Beste xarma, bai, Beste xarma, Zete ezberdintasun topatzen dek gehiena, beste... Inauteritatikan. Herrik sortzeun festa bada. Udala horreongoa, eta nahizuna, baino herrik antolatzeu, herrik ateatzeu harrea, azkenen herritarran festa bada, eta herritarrontzako iten den festa bada. Eta herriai ezintzaio irabazi, ez da? Hori da. Herrian kontra ezin da, ez. Ondo. Eta adibidez, zer da igual gehien atxunditzeikena beste inauteri batzutatikan? Egon goitu gauzak, ez da? Adibidez, Tenerifekokin edo... Konparatzen bituzuan, formalismo zeabago da, oso zuzenago dira, Tolosako, mas... Herriko jago dira igual, ez da? Venga, mas zara pastroz esan lehike. Ez igual pixkat zeago da, hortan, bere nortasun hauke esango deu diala, esatezuna, mozorroa, bale, bi trapu, txaketa bat hartu amerikana bat ez dakize, peluka bat, eta horreko batzuk, eta nauzi, Ania, nauzi. Eta hoxe, esan ez tala behar izugarrizko mozorro da, ez? Zu sartzezea paperen, zuk lau trapu zarrekin itezu eta festateatzezea. Eta gutxio gehiago da, azkenian, bai, ez da? Hoi da. Esne gaina bote ingo jot, ez da? Bai, bota, erdila hola esan duen bezala, gero gehiago eskatzen bau, botako jo, zu beste erdila. Hemen ingo deuna da, hau, fin-fina ingo deu, zatikan, salteatu bakarrik ingo deulako, bale? Bale, ba. Orduan, ingo deutan fin-fina, horrela, xe? Asa niola, gordinikane, txaladan asko gustatzen zaitek. Fin-fina moztu, limoia gota, batzu jaola txikituta, eta kriston entxalada gelditzea. Bueno, Iñaki orduan garaiz nitxo, ni hasieran urduri nitxoan jaeniala prestatu, ostegun nagoala, garaiz nitxo, zatikan igande harteten boazeka, eta gero zer gauzakin jutia zekat, ez da? Noski, Joseba, a ber, Tolosa etortzeko inoiz ez da behar du. Inauteritan, denak bi ongietorrik. Denak ongietorriak. Denantzako leku egao. Nago goizeko 10:00, arratzaldeko 10:00, gaueko 3:00, ez da? Jendea beti ongoa, beti martxan. Beti ongoa norbait. Ona. Bueno, eta adidez, lan kontua, nola egiten den lan kontua. Aragila eta nola asko, txistorra asko jate gaurko gunean, ez da? Gaur plato estrella esatean. Bai, ez da? Ze txupinazo eta goia eta ganatan zure darikin pintxoa ateatzea izue, ostalaritzako zure pintxoa txistorran ateatzea izue, belarritikan atearte. Bai, ez da? Bai. Gaurko gunean txistorra belarritik atearte izatea. Eta, geho, zer sartzea gehiago, txuleta, etxekilak, o saieskilak, o jendiak zen amatik gehiago, sosidade eta hola. Guk, egia esan, txuletak dauke, gure... Gaina zuen erregina, ez da? Gure erregina da. Eta, egia esan, Casa Julián, Nicolás, Burruntzi... El templo de la chuleta. El templo de la chuleta, orduan. Gutzako, zuen kostantzako, bixiu bat o rodallo bat itea,
Eo zer gauze, gutzako txuleta. Txuleta da, venga, Zer bota. zego, txuleta parrilla eta Gozen pixka, bota bestia, Bota bestia. Venga. Hoxe, Aurrea. hoi da. Azkenen oso barnera hau daukau. Ona. Eta batzuk okerra hobeto, baino den egiten du txuleta bat. Bai, ez da. Ika dinez, basegia txuleta parrillak eta Bai. balkoian bakakela. Bai, bai, Bueno, bai. kontatu jende bai, nun itendek lana. Arakitegi potente baten, bai, itendek lana, ez da? Kamikaz goian itetet lana, Kamikaz goia. noetan. Zenbat aragi moitzen dezu zuek? Eta guain zaharrote gara jaia hasita hola eta, Bai. ikarri, guain dena... Exagerado, ezta? Bai. Guain Ona. dena txuleta eta txuleta. Eta txuleta. Eta kilok eta kilo. Kilok eta kilo. Kilok eta Eta kilo. kontatu zagire txaskarrilloa, zea, etxeko balkoian dakaken zea, parrilla Bai, eta... bueno, parrilla txiki bat auket, baina, bueno, guain goz ez du problemaik ematen. Eta, bueno, problema ematen nuen, bizilauna gombiatu behar, ez da Bai, ez beste. da? Osa, problema bakarra izatiak, bizilaunak zoz esatia, ez da? Bai, hoi da. Eta zuz esaten, gombiatu eta listo. Aurrea. Bai. Hombre, konbidatzen baiok, ja ez ditu Hori da. kesatuko. Ordu, Bai. baina, zenbagarren pisuan biziaiz. Ni bosgarren gon. Azkenengoan. Ez? Zei dazka. Ez, enaiz azkeneko bizi, Bueno, baina... behintzat lau libratu iteituk. Bai, hori da. Txakia gorak aguten normalian, ez da? Aiza asko ite gaina, Haize nire asko oso, italik. ez da problemaik. Vale. Bueno, hemen behitu, esan dezain zure hauek, nahi ditu negozi txiki bat eman da uretatik pasa, baina gaur egun zetorrek eta denbora asko ez dakau, eta ingo zioten naek, pina jarri, urdai azpikon bildu, eta zuzenian prejitu ingo jau. Eta egin berdiakena, behitu, boltxo batean jarriko hori, zemuz geratu testura eta hola, a ber, goiera batekin behitu, Bai. a ber, eharrak galditu Bai. ekau, eharrak galditu. Ingo ekena berta gota. Vale. Berta gotako dituke bai patatak, baita Bai. ere, eta gero hau, vuelta eta vuelta prestatuta gaunien, ondo. bai bertara gotako dugu. Dana nahaztu, eta gure sarreretako bat inda. Baita ere Oso ondo. hemen, urde azpikoekin ningoetena da, kiribildu, zainzuriak, eta sartaian vuelta. Pare bat ingoitut guain, platera eratzeko, eta gero gainuntzekoa bukatuko ditugu. Eta gero arraizaliaiz, esate lleva, casa herrero cuchillo de palo, edo aragila emate jo. Nik aragilei beldurri gabe gainez. Bai, Vale. Onda, gainea tolosa arraiz handa, bueno, Bai, bai. bizigu bateik esan deken bezala egunen baten, Bai, hoi pendiente haukat, hoi ikasi beharra hauket. Ikasi, zeatik, han? Gustat ditez, jatea gustat ditez. Eta ez sekula inparrian? Guain dikanez. Guain ez atrebitxo. Honi trukito bat emango jan. Arrai bat, kilo batekuan, parrilan, 8 minutu eta 8 minutu. 8 minutu eta 8 minutu. Hainbeste? Egurrakin. Bai. Hainbeste. Hombre, ez de berdinak gertu, aldu. Bai. Baina 8 minutu berdizki, bai. Vale. Barroño, a ber, bisigua ez behatzi deunea iristen lehenu atea, ber. Bai. Bixigu bat kilo eunekoa hola, 8 minutu, 8 sortzi. Bai, 8 eta errateako zei. Oso ondo. A ber, geho beki dibakik, nola daun temperatura, Bai. golpe dakan, hori beti kontuan euki berdeu, Geho hartzen jutea iz, Bai. Hoi haitu Baina gauz guzti amar bezala. pasa intzaik. Bai. Amar pasa Arraiako intzaik. du. Seitun pasatzea da. Bai, ezta? Gainen emer da. Oidek. Vale, hori, bikain, botako zio guain hau dena. Oso ondo, ingoek naztu hori Vale. guztia. Bai. Vale. Hau listo, hoi listo. Hau honea. Zain zuri pare batekin esan deu nahikoa da kaula ingoitutena da ja bertatik atea. Horrela xe. Vale. Bat. Eta bi. Horrela xe. Haure listo. Eta banijua untxilla harrapatzea. Venga, eharratea zaiduta. Venga, hoi zemuz, listo. eharra indiuna, Bai. Vale, Guarnizi botan beharra. dio gorri gatza eta... Bai, botaiot. Vale, piperra utzare bai? Bai. Bikain, vale. Hemen ningo deuna da. Razio bat topatu. Ni uste eta berriztarren bat harrapatzen deun. Eitu zen mantekila gelditzean, Bai. Hau zite zeizu. Desein da dana, hau de gauza, Noi da. mutasuna. Hola, xe, jarriko jugor, belarra fuera. Saieski pixkate bai jarriko zio horrela. Vale. Hau listo. Eta ingo deuna da. Saltxa hartu. Honekin. Itu ze saltxa gehatu zaion, Gorputzakin. Bai, gorputz pixkatekin, gehiagi gabe. Vale, Bai, gero jarriko hori zio. iso. Goiera kadar bat. Indeun hemen. Azalore krema, patata, arbita guzti. Hola, lagungarri bezala hemen. Horrela xe. Vale. Eta, historia bukatzeko. Hau zen etzaio gustatzen.
Montxe bertan. Horrelaxe. Venga, pila jarriko zizkio, no? Hori da. fundamental. Horrelaxe. Bueno, azteko tabein, ondo pasa, Bai. tapetikoa, ez pasa, txintxo ibili, Txintxo ibili, Eskerrik asko, goxatu, eta aldi berian, goxatu arazi. Bueno, lagunak, aio pelan jo, Ur. gora inauteria. Bra.